Kaixo guztioi, aurreko bideoan ikusi genuen Snellen legea, eta Snellen legearen kasu berezi bat izango da islapen osoa. Bideoa oso laburra izango da, baina da komentatzeko zer den islapen osoa selektibitatean askotan agertzen delako. Islapen osoa izango da kasu berezi bat zeinetan errefrakzio angelua 80 gradutakoa den. Hori bakarrik gertatu daiteke, aurreko bideoan ikusi dugunez, bakarrik gertatuko da hasierako ingurunearen errefrakzio indizea bigarrenarena baino handiagoa denean. Bestela, kontrakoa gertatzen denean, izpiak horizontalera joan beharrean vertikalera doazte. Beraz, modu bakarra gertatzeko izango da n bat handiago n bi izatea. Eta goratu n bi dela hasierako ingurunearen errefrakzio indizea. Snellen legea aplikatu behar dugunean, hau da Snellen legea, baina, klaro, errefrakzio indize izango da 80 gradu, beraz, ordezkatzen dugu. Eta gainera dakigu sinu 80 gradu bat balio duela. Beraz, formula simplifikatzen da, eta lortzen dugu n bat bider sinut eta e, berdin n bi. Beraz, ariketa askotan emango digute n bat, n bi, esango digute islapen osoa gertatzen dela, eta eskatuko digutena da, ea zein den eraso angelua errefrakzio, zein den eraso angelua islapen osoa gerta dadin. Fijatzen bazarete, eraso angeluaren sinua izan behar da n bi zati n bat, beraz, eraso angelua kalkulatzeko egiten dugu arko sinua, eta azkenengo detailetxo bat, fijatzen bazarete hemen, agertzen zaigu n bi zati n bat. Imaginatu n bi, n bat baina handiagoa izango balitz. Ikusiko genukena izango zen, hemen agertzen den zenbakia izango zela bat baino handiagoa. Baina arko sinuaren barruan ezin daiteke bat baino handiagoa agertu, zergatik sinuaren balioa minus batetik batera doalako. Beraz, n bi handiago n bat izango balitz, hau ez luke soluziorik izango. Eta zuzen ere hori da hemen ikusten duguna. Modu bakarra honek soluzio izateko n bi izan behar da n bat baino txikiagoa. Hau izateko bat baino txikiagoa eta angelu hau existitzeko. Beraz, islapen osoa jartzen digutenean, esaten digutena da errefrakzio angelua 80 gradutakoa izango dela. Fijatzen bazarete, imaginatu hemen eguzkia daukazuela, izpia horrela egiten duela, eta zuek zaudetela hemen barruan sartuta. Esen nukete ikusiko argi izpi hori, zergaitik, argi izpi hori ez delako bigarren ingurunean barrena edatzen, baizik eta, gainazalarekiko paraleloan jarraitzen duelako. Ikusiko genuke gainazala argiztatuta kanpotik, hemen egongo bagina ikusiko genuke hau guztia argiztatuta, baina hemen behan egongo litzateken pertsona ez luke argia ikusiko.